Hirugarren, bai, hemen hau azpeiterren ezelako. Ez onodak etelako espiritzen o beste gauzak egiten. Eta nire zerbait aportatu alimaneken nire bizitzatikan, hemen dago, nahiz da hoja gutxilan o horri gutxilan eskibituta. Egun baten, presentatu genuen beste liburu bat, urte batzuk, Donostian, hiru ginen, beste bilen nibaino hobien zien askoz, eta bilen gintzen zeren, eta zu gulian, eta nik ez dut zerrein, ni bakarrik ginen, bi maixokin, eskola eman. Baina maixoak hau dut ditutela, hemen hau dut dira asko, pareja honek, eta guztuan nago. Nire bizitzak ez daukak egin kontatu berriken, landetako naiz, hori beti izaten den, taberna jaitu naiz, eta bide hortatik edukatu. Baina, grabatu zin asko, egun baten, hospitalien interno neguela, mediku bezala, junberkian nintzen, hanko administra horiek, zaltere onduen zikon autobus txikiatan, hankasura bidean, esan ziren, behitu Julian, horrutz, esan ziren zestutik honutz, arruko kruzien, señala zira, azpeitia dira. Hori da, Gipuzkoako Lasurdez. Lasurdez hori gaztik ez dute jakiko ja zer tan nundan, eta nola dan, baina zan, Europako munduik pobriena, Katerezko goela dien zeuela, eta gehienak ziren gainak gehienak ez, baina asko, persona txikitek, eta tiroidezko failkoekin, eta hori nehatzen ziren psikiko aldetik ene motelagoak, fiziko aldetik ene motelagoak, eta behagin erregera atzeatu oso. Eta miniman zien, beretan miniman zien. Eta orduan akordatu nintzen, nola, urolako une honetan oso jende gutxik estudiatzen zutela, batxilerra, eta gehi gutxilago honi batxilerretik gora, zergatik ez zegoelako restasunik. Nik urtien, ekin iztenik batxilerra egiten, zarrera egiteko, konbertzilen duen, Donostira bi ginen, bakarrik garriken. Eta hori da, pare bat urte, unintzen fabrika bat, tailer bat ikustea, azpiedian, eta ofizinan teklak izakatzen bakarri zaudan, poeta bat ingeniero. Eta horri izugarrizko poza eman ziren. Ze kultura alde endun urolako bainera honek, eta batiz bat azpeiti aldea honek. Eta nik ez din zerbait, arrimati manuken bizkarra, une horta, hoxen eduken, zerbait nire eskuetan da hona lagundu, eta pentsamentu horrekin, itzaldi hauek, bi persona atorra hauekin, ateatzeko zerbait bultza bali malek ere. Ikusten dut, izugarri mejoratu dara kultura aldea urola, kuelka urola erreka hontan, eta hondik ez nuke utzi nahi mundu honi, neuk estadistika bat egin gabe, behitu ez zertan gehiena mejoratu dara zertan guztina, albari hondik gehiago mejoratzeko. Beste egiten izango, zerbait gehiago nahi bazuten ere kontu genteratu, izango dut bi gauz bat astu intzaitela, ez dakit presak akiro zerretik, nire bi zemen izena zartzi liburu honetan, eta nire arreba batena, barkatu benzerez, behaino barkatu dira lauzen. Eta ezkerrik asko etortzean dik, ondo bizi, zerraiten probetxu bat atzen mazute, nire pagina txikiago, horri txikiago bat adigen, ezkerrik asko. Dándole de Dios.